Gaurko Premi Etxeberri baserrira joko dugu. Bertako ardiratxak eta aragitarako behiak ikusiala, baserria 0 kilometro aurkeztuko dizuegu. Albistegian Laiforek amendian proiektuaren berri emango dizuegu. Mendiko larrea kontserbatzea du helburu. Gero, Zuaizki bisitatuko dugu. Zuaizkik zuraren 2. eraldaketan dihardu, eta leiho eta eskaileren fabrikazioan espezializatuta dago. Azkenik euskal gastronomiako izarretako bat izango dugu hizpide, Tolosako babarruna. Nola ekoizten, ontziratzen eta prestatzen den ikusiko dugu. Azpeitiko Premi Etxeberri baserrian itsasok hartu gaitu. Abeltzain gazte honek ardilatxak eta limusin arrazako behiak gobernatzen ditu bere ustiategian. Itsaso gurasoen lekukoa hartzen ari da. Horretarako erabat prestatuta eta trebatuta dago. Gainera, bokaziozko abeltzaina da. Nik umetatik eukidet basarrirako afizioa, eta baina auken eskola bukau nien oso garbi nahi nula etxetik kanpoa pixkat ikusi, zurruti, baina beste basarri batzutan eta hola, eta latxa elkartien sartu nintzen, eta horrek aukera emantzin, basarri asko ezautzeko eta laniteko modu asko. Gero ja umie eukin nien etorri nintzen berriz etxea, buelta nintzen, da ja 6 urte damazkit hemen, gazta eten eta ardikin eta bar. Abereen bizibaldintzak eta ongizatea hobetzeko asmoz, Premi Etxeberrin nabe berri bat eraikitzen hasi dira. Ikuste genuen hemen jarraitzeko berriko antza batzukin bartziela, eta baiak diru laguntza hauek aprobetxa hauez, eta nire ama jubilatzeko gutxi falta zaiola, ni sartu nahiz gazteneken, eta hoain, pini ditugu adibidez, gazteko makina jarri nahi dugu esne neurtzeko gailuekin, nik ustetena asko lagunduko na bai esne kalidadien, bai errapetako osasunien eta laneko momentuen bai. Artaldeko 400 ardiak aske bazkatzen dira urteko 12 hilabeteetan. Sasoi honetan ardiek ez dute esnerik ematen, baina laster beste kanpaina bat hasiko da. Etxaldean, Premi Etxeberri markako Idiazabal gazta egiten dute. Dela 30 urte inguru edo gehiago hasiko zen osaba gaztak egiten, eta oine hola segitze dugu, hauen esniekin Idiazabal markako gazta ekoizte dugu, eta guk ekoizte dugu esne guzti hori geuk transformatze dugu gaztan. Gero hemen inguruen saltze dugu, dana Gipuzkoa barruen saltze dugu gaztaie, eta egile esan, nahiko ondo gabiltz salmentakin. Egun gutxi barru, ardiak erditzen hasiko dira. Ardilatzen produktu izarra Idiazabal gazta da. Baina esne arkumea ere kalitate goreneko jaki bat da, kontsumitzaileek estimatua eta oso ondo baloratua. Baserria 0 kilometroa arduratzen da produktuak merkaturatzeaz. 20 egun barru hasiko die lehengo arkumak jaiotzen, eta horiek, inseminatutako arkumak aurreako utziko ditugu, eta gero bestiek emango ditugu hiltzea, hementxe daukeu gaina hiltegile bertan daukeu, eta baserria kilometro 0 emate ditugu guk danak, label markakin arkuma danak hiltzea. Eta soluzio bada guretzat, ze lan pila bat egotea garai hortan, eta guri arkuma danak hartu eta eamatie guretzako bentaja bada. Baserria 0 kilometroko Jose Pablo Larrea Premi Etxeberrira etorri da abeltzaintzarekin zerikusia duten gaiei buruz hitz egiteko. Baserria 0 kilometroak harreman estua eta etengabea du ekoizleekin. Premi Etxeberrin 50 hektarea eta ugaltzeko 80 ardi dituzte, arreta handiz aukeratuak denak. Artalde txikia denez, larreak errazago birsortzen dira. Abeltzaintza estentxiboan ardiek oso denbora gutxi ematen dute eskortan. Premi Etxeberrin hobekuntza genetikoaren alde egiten dute bai arrekin, bai emeekin.
Gure atxek eta urte pila badamazkibe Frantziera jonaz, da handik ekartze dituzte zezenak, sementalak dienak. Eta gero, hemen baita ere, zera emate dituzte, testaje zentrura aia emate dituzte. Eta gero, saiatzea, bai urruxak eta bai iskuek, aldala hemen bizita saltzie, joan izan geha feritara, bai Salamankara, Trujilloa, hango subastata, eta bueno, pixkat bai Euskal Herri mailan eta baita ere Espainia aldeare. Nola nahi ere, beti da beharrezkoa abereak sakrifikatzea, eta orduan baserria 0 kilometroak esku hartzen du berriro. Haragia Eusko Label zigiluarekin ere merkaturatzen da. Hiltzea beti jutea, txalak gehien bat, baina baita behieke, zartze genien, jaztienen produktiboek adibidez. Eta horiek, hemen hiltegi lehen esan duen bezala, arkumak emate ditugun bezala hemen zestunko hiltegira, baserria kilometro zeroa, txalak eta behieke horrea emate ditugu eta han hiltze ditugu. Azkenin guk bai haragile egite deu edo gaztai egite deu, baina ez hori bakarrik. Menditzaletasun ondile dago adibidez hemen Euskal Herrien, eta gure mendile gola baldin badaude da basarrilegatik. Batzuk ganauekin, beste batzuk basuek ustiatzen dituztelako, beste batzuk bakoitzek bere funtzio itebe, baina nik uste basarrile bai kultura aldetik, bai hizkuntza aldetik, bai danea daukela bere, basarritarrak dauke bere hizkuntza propioa, dauke bere nik uste danan adala eta danontzako dala baserriko giro hau dana. Bixente bat dator bere alaba Itxasorekin eta Jose Pablorekin. Erretiroa hartuta dago eta urteetan egindako lanak jarraipena duela ikusteak poza ematen dio. Bueno, nezago poza ondilea. Norbait de Gartzia. Izango San Cristia, nik utzi eta nazazila eta batzia. Ez, norbait ez egin oso guztua. Jose Pablok baserria 0 kilometroa aurkeztu digu. Baserria kilometro 0 da kooperatiba baten ezaugarria. Kooperatiba hortan 300 baserritar eta 70 langile gaude. Orain dela 30 urte hasitako ibilbide batean, eta gure lana da ekoiztu eta saldu bai beia, bai txala eta bai arkumea Eusko Labelakin. Produktu horren atzean daude 300 baserritarraren lanak, belaunaldi askotik gure ingurumenak kudeatzen, esate dugu gutxi gora bera 300 baserritarreko eta 4.000 hektareak kudeatzen dituztela, eta horrek ekartzen du gure paisaia eta gure ingurumena ezautzen dituen bezala mantendu ahal izatea. Eta gaina, seguru gaude gure bezeroke, gure produktua erosten duen, konstiente dela hortaz. Baserria 0 kilometroa kontsumitzaileen ohitura aldaketetara egokitzen da. Adibidez, Gabonei begira, eskaintza interesgarria atera du. Aurrez zerretako arkumea. 2009an ingendun aurreneko eraldaketa eta hasi ginen hamburguesak egiten, Eusko Labeleko hamburguesak. Hori izugarri hasi da eta diversifikazio handia dago gero eta gehiago, variedade gehiago atentzen formato berriak. Gero urrena salto egin gendun aurrez zerretako produktota. Hasiera baten arkumea laurdenetan bakarrik eta guain ja istarra edo besoa. Eta gero salto egin gendun ja kozinatutako platereta. Lau referentziekin hasi ginen, momentuetan 5. ateatzea guaz eta ikusten dugu guk gizarte bezala hori eskatzen dugu eta gu saiatzea egokitzen betiko haragi kalidadeko hori formato berritan eskaintzen publikoa kontsumitu ahal izateko. Adierazle gorri honek produktuaren kalitatea bermatzen du eta Eusko Label zigilua ere badu. Gainera, gure baserrietako artisau ekoizpenak babestu eta gure landa eremuak defendatzen ditu. Aste honetan, Arantzazun, Laiforeka mendian proiektuari buruzko azken mintegia antolatu dute. Europar Batasunak kofinantzatuta proiektu hau duela 6 urte jarri zen martxan, eta hainbat erakunde elkarte eta gizabanako inplikatu ditu euren helburuak lortze aldera. Mintegiko parte hartzaileek
Hego eta Ipar Euskal Herriko kontserbazio bereziko eremuetan mendiko larreen egoera aztertu eta degradazioa ekiditeko hainbat neurri proposatu dituzte. Milaka urtetan esan dezakegu gure ganaderitzak ekarri du bere kudeaketaren bitartez gure natura lekuontara, gure bioaniztasuna mendietan dugu gure sektoreari esker, eta nik uste horren onespena ezinbesteko dela aurrera lanean jarraitzeko. Ezagutza jarri da maien gainean, ezagutza hori elkarbanatu eginda, proiektu bat da eragile askoekin batera egin dena, nahi deguna da etorkizuna behi da gobernantza berri bat, zeinetan ganaduzalek eta nekazarik parte hartuko duten estrategi guzti horien gestioan eta planifikazioan, eta horrela ikusten dugu etorkizuna. Gure mendiak zainduz, baina gure sektorea ere zainduz. Eremu horiek arrisku handian dira Europa osoan, eta emango zaien erabilera sozioekonomikoaren mende daude. Egoera bideratzeko, kontserbazioa eta jasangarritasuna orekatzea beste biderik ez dago. Zuaizki lantegia Leaburun dago, zuraren eraldakuntzan diardu eta 5 bazkidek sortu zuten 1985 urtean. Gaur egungo bazkideak Joseba, Alex eta Borja dira, enpresa 2021 erosi zuten eta 20 lanpostu sortu dituzte. 2021an 3 bazkide berri sartu ginen eta apostatu genuen, fokalizatu ginen, leihoen fabrikazioen linean eta barruko eskaileren fabrikazioen linean, dena noski egurra erabiliz. Eta ordutik, prozesua industrializatu dugu eta produktuak teknifikatu eta zertifikatu ditugu, batez ere 2 lerro horietan, ahalik eta emaitzak onenak emateko gure bezeroei. Zuaizkiko erakusketa gunean egiten dituzten lanetako batzuk ikusi ahal izango ditugu. Egurra kalitate oneko materiala da eta gainera berriztagarria da. Egurraren abantaiak, alde batetik, egurrak bere itxura eta bere goxotasuna dago alde batetik, eta gero beste alde batetik, guk lan egiten dugun 2 alorretan, eskaileretan eta batez ere kanpoko arotzerian, leihoetan eta ateetan, gaur egun dauden alternatibetatik 100% berriztagarria eta ekologikoa den aukera bakarra da egurra. Zuaizkin eskabidearen arabera egiten dute lan eta barruko eskaileretan eta leihoetan espezializatuta daude. Lan bakoitza ezberdina da, eskari guztiak desberdinak baitira. Beraz, modelo bakoitza diseinatu behar da. Bulego teknikoa arduratzen da horretaz. Bezeroa enpresarekin harremanetan jarri, neurriak hartu eta proposamen bat egiten zaio. Softwarea erabiliarren, sormena izatea ezinbestekoa da. Normalean etortzen zaizkigunean guri obratikan neurketa bat egiten duguna hemen ofizina teknikan izaten da eskailera horren diseinua, bai eskailera batena o bai leiho batena. Orduan hortarako dauzkagu 2 software espezifiko, badala eskailerantzako propioa eta bestea leihoantzako. Normalean egiten duguna da plano bat 3 dimentsiotan, hori erakusten diogu klienteari, eta gero klienteari gustatzen baldin bazaio akzeptatzen da, eta gero fabrikazioan jartzen da. Nabearen motor batean, hurrengo jardunaldietan erabiliko duten egurraren zati bat biltegiratzen da. Ohol laminatuak edo blokeak dira haien funtzioa zein den. Egur gehiena Euskal Herriko zerrategietatik dator. Orain gure produkzio plantan gaudeia eta produkzio plantako lehenengo fasean, gure biltegi zatian. Eta gu nola, 3. eraldaketako 3. transformazioa egiten diogun egurrari, gu ere proveedore, 2. transformaketa eginda erosten diegu egurra. Erosi dezakegu egurra mazizo bezala, eta leihoak egiteko gehien bat perfil laminatua erosten dugu.
material desberdinetakoa erosten dugu, eta bertako probedore asko ditugu. Gehien bat, aritza erabiltzen dugu zerbait pinua, baina gehien bat, aritza eta pinua artean da erabiltzen dugun egurra eskailerak egiteko. Eta leihoak egiteko, gehien bat perfil laminatua erabiltzen dugu, eta hemen material desberdinak erabiltzeko aukera dugu, asko erabiltzen dugu pinua, gaztaina ere erabiltzen dugu, eta intemperierako dituen kualitate honegatik egur tropikal bat ere erabiltzen dugu, egur tropikal batzuk erabiltzen ditugu, gehien bat irokoa, sapelia edo erabil dezakegu baita, baina gehien bat irokoa tropikalen artean erabiltzen dugu leihoak egiteko. Prozesu guztiak automatizatuta egon arren, lan zehatz batzuetan beharrezkoa da arotz tradizionalen ezagutza izatea. Lantegiko langile guztiak adituak dira euren arloan eta langile berriak prestatzen dituzte, Anaren kasuan bezala. Anak EASO lanbide heziketako eskolan ikasten du eta lanbide heziketa dualeko praktikak egiten ari da Zuaizkin. Leihoen atalean prozesuaren zati handi bat egiten duen tresna profilatzeko makina da. Hasierrek oholen sarrera kontrolatzen du eta irteeran listoiak jasotzen ditu mihiztatzeko prest. Behin perfilatu eta gero, bai leihoaren hojak eta markoak ensamblatu ditugu, eta orain prest daude barnizatzeko pinturako prozesura eramateko. Oso garrantzizkoa da leihoen kasuan barnizatuaren kalidadea. Orduan, lehen barnizatu marka honak erabiliz eta fabrikanteak esandako prozedurak segituz, fabrikante hauek eta egurrak ondo landuta eskaintzen dute leihoa izatea durabilitate handi bat denboran eta mantenimentu oso txikia eta oso minimoa. Makina honek zenbakizko kontrola eta 3 ardaz ditu. Enkargatu dieten eskailera bateko piezak bertan prestatzen ditu Jonek. Piezak uzten ditu puzle baten moduan, aholkatzeko prest. Barnizadosle aburu Zuaizkiren ondoan dago eta produktu guztiak margotzeaz eta bernizatzeaz arduratzen da. Leiho hauetako pinturan akats bakar bat ere ez dagoela egiaztatu du Enrikek. Margotu ondoren, kristalak jarri eta prest daude bezeroari emateko. Eskailerak eta leihoak dira Zuaizkiren jarduera nagusia, baina balkoi korrituak eta ate erreplikak ere egiten dituzte. Adibidez hemen daukagu Donostiko portal bateko atearen replika, eta ikusten duzuen bezala, estetikoki dagoen originalaren berdina da. Baina teknikoki itxitura aldetik eta zierre aldetik eta prestazio aldetik egiten ditugun leihoen prestazio berbera ditu. Zuaizkin gai garelako, alde batetik gure ofizina teknikoak eta gure soluzio tekniko zertifikatuak eskaintzeko, eta beste alde batetik ditugun langileak arotzerian eskua asko dutelako eta datozen gazteak ere beraiekin ikasten ari direlako, estetikoki horrelako emaitzak eta horrelako replikak eskaintzeko aukera dugu gure bezeroei. Erakusketa gunean berriro, produktuez eta leihoen itxituren kalitateaz hitz egin digu Josebak. Eta ikusten duzuen bezala, hau da Zuaizkin bertan jarria daukagun eskailera bat. Hemen showroomean ditugun beste eskailera eta barandilla mota desberdinak. Gehien bat aritzean eta pinuan egiten ditugu eskailerak. Eta egurrezko leihoak produktu teknikoagoa da eskailerekin konparatuta. Orduan ditugu zertifikatuarekin gure perfil desberdinak, 78ko perfila, 78koa eta 82koa. Eta bakoitzean lortzen ditugu datu tekniko desberdinak jartzen dugun kristalaren bidrioaren arabera. Adibidez, kristalik sinpleena eta soluziorik ekonomikoena 78ko perfilarekin lortzen dugu. Prestazioak hobetzen joaten garen neurrian proiektuak eskatzen duen arabera, bidrio edo kristal hobea jarri barren daukagu eta orduan perfila handitu beharra daukagu. Eta azkenik daukagun perfilik handiena 82koa da, eta hemen ja bidrio hirukoitza, kristal hirukoitza jartzeko aukera daukagu, eta prestazio akustiko eta termiko oso garrantzitsuak lortzeko aukera.
Gainera, 2008 batean, 82ko perfil hau hartu eta hobekuntza bat egin genion, eta lortu genuen pasif zertifikatua 82ko gure perfilean. Zertifikatu honi esker, gai gera goi mailako energi transmitantzia eta goi mailako pasif karakteristika lortzea gure bezeroen edozein etxe bizitzeko. Zuhaizkik estatuko toki askotan merkaturatzen ditu bere produktuak, naiz eta bere merkatu nagusia Euskadi izan. Labur esan da, Zuhaizkik bere produktuen espezializazioan bilatu du berrikuntzaren giltza. Elkarteko kide diren Tolosako babarrun ekoizleek dagoeneko bildu eta lehortu dute sasoi honetako uzta. Ekoizleetako bat Estitxu Zudupe da. Babarrun berezi eta bikaina ulantzeko 5.300 metro kuadro ditu. Lursaila, Gorregi baserriaren ondoan dago eta bertatik herri osoa ikusten da. Gorregi baserrian gaude, San Esteban auzoan, Tolosan, eta ikusten dezuten bezala babarrun guztia jasota daukegu, eta elkartera eraman dut. Elkartean bertan aletzen ari dira, eta bakarrik kalitate gorenekoak poltsaratzen ari dituzte. Eta ikusten dezuten bezala dana jasota, eta zero hotzontan barne sartuta. 5 urte darama babarrunak ekoizten eta beste gazte batzuekin batera, belaunaldi erreleboan lagundu du. Fraisoron egin dituen kurtso batzuk nekazaritza ekologikoari buruz, eta bertan haziko teknikarekin hasi nintzen hitz egiten bereziki babarrunak zeuzken bere onura, elikadura aldetik oso kompletua zalako, eta bereikin hasi nintzen hitz egiten ekoizteko aukerak nola izango zian, eta oso ondo hasi nintzen beso zabalik hartu ninduten, eta arrezkeroztik oso pozikari naiz ekoizten babarruna. Orain lursaila hutsik dago, baina laster uzta berriaren ohiko lanak hasiko dira. Apirilean egiten duguna da traktorekin lurra buelta eman, gero handikan hilabetea maiatzaldera berriz egiten duguna da lurrai berriz buelta eman ondo prestatuta auketzeko ereiteko, eta maiatzaren bukaera aldera erein egiten dugu. Nik nire kasuan konkretuki egiten detena da plastikoa jarri, kaleen artean 2 metro edo relozten diot ondo toki nahiko aukidezan haizeak pasatzeko eta babarrunak ez ditzan, ez etasunak ekartzen dituen onjok eta problema horiek eukiz ditzan. Eta egiten detena da, bariak jartzen ditut, baina bareien artean sarea. Hola, babarruna bea, sarean engatxatzen da bea bakarrik. Tolosako babarruna elkarteko kide izatea lasaitasun handia da ekoizleentzat. Elkartea arduratzen baita uzta guztia erosteaz eta merkaturatzeaz. Guretzako ekoizle bezala oso garrantzitsua da elkartea. Bertan, azkeneko prozesuaren azkeneko parteak bukatzeaz gain, hau da, aleitzearena eta poltsaratzearena, baita ere merkaturatzearena. Guretzako oso garrantzitsua da, elkarteak berak bezeroak aurkitzen baldin baditu eta merkatuetan jartzen baldin badegu gure produktua guk merkatura joan beharrean, guretzako hori oso erosoa da, eta erosoa izateaz aparte sekulako abantaila. Zentzu horretan lasai gaude eta elkarte batetan egoteak asko laguntzen du. Ekoizleen uztak elkartearen egoitzan jasotzen dituzte ganbaretan lehortu ondoren. Zorroa eta babarruna banatzen dituen makinan zorroak iraultzen dira eta garbitu ondoren hautapen maila pasatzen dira babarrun guztiak. Han, akatzen bat dutenak banan-banan bereizteko. Ondoren, zaku txikietan iraultzen dira Tolosako babarrunik onenak bakarrik iristen baitira merkatura. Behin basarretan babarruna bildu eta ganbaratan lehortu eta da honian honea etortzen da zakutan, eta horreneko lana egiten dauna da izaten da aletzea. Urrengo lana izango litzake garbitzea. Galbaitik pasa, tamainatik berezi, eta babarrun hori mai hontan ailatzen da. Hemen mai hontan, ikati garazik eta amarik egiten duena da
babarruna bereiztu, bai, horre hauten die lurren kontra ondienak, edo kolorea galdu dutenak, edo gaixo daudenak, hausita daudenak, horik kendu inberdue, behin selezioina daun garaien, iten dauna da, 2 egunez kongelatu, izoztu. Gurgurioa, hiltzeko helburu bakarrarekin. Elkartean 35 ekoizle daude eta 25 bat hektarea ereiten dute. Elkarteak eta Eusko Labelak Tolosako babarrunen jatortasuna eta kalitatea bermatzen dituzte. Laborantzazko hektarea guztiak kontrolatu eta denek azimota bera erabiltzen dutela ziurtatzen dute. Behin zakuak betetzen amaitu dutenean, Xabierrek zakuak josi, zigilatu eta etiketatu egiten ditu. Tolosako babarruna balio gastronomiko handia du, baina kultur ikur handia ere bada euskal sukaldaritzarako. Eta gero etiketa jartzen dugu, bai, etiketa honek, produktu etiketa bada, baina baita kontrol etiketa bat, bai. Hemen azkenean, Eusko Labelak, zertifikazio zigilu honek, ziurtatzen du, zaku honetan barrun dagoen babarruna, hemengoa dela, ez da, hemen ekoiztutakoa dela, Tolosako babarruna kultura aldetik eta gastronomik aldetik euskal gizartean garrantzia handi dauke, ez? Oso errotuta daula euskal gizartean, ez? Eta baldin bada bazkari bat edo kanpoa juten garenean edo euskaldun gehala erakutsi behar den garaian erabiltzen duen produktu horitako bada, ez? Nik uste euskal gizartea arro daola Tolosako babarruna moduko produktu batekin, ez? Ona da, oso gustoko izaten da eta gurea sentitzen dugu, ez? Bilabona Amasako Ika upategiko sukaldean Roberto Ruiz topatu dugu. Sukaldari honek gure baserrietako ekoizpenen alde egin du eta gure herriko azokak, feriak eta arrain lonjak oso ondo ezagutzen ditu. Egur eta ikatzezko sukaldean Tolosako babarrunak lapikoetan borborrari dira eta zabaltzen duten usaina nahasezina da. Tokiko produktuak oso garrantzitsuak dira guretzat. 30 urte daramatzagu filosofia horren barruan hazten. Tolosa bezalako herri batean egotea oso garrantzitsua da. Asteko azoka daukagu, baserritarrez inguratuta gaude, nekazariak astean behin etortzen dira euren produktuak saltzera. Horrelako giro batean lan egitea, erabakigarria da guretzat. Babarrunak, haziak. Horri esker lehen sektoretik baserritarren gandik hurbil gaude eta produktuen bilakaera hobeto ulertzen dugu. Robertok beste inork ez bezala ezagutzen ditu babarrun hau prestatzeko sekretuak. Hau da Tolosako babarruna prestatzeko gure araun nagusietako bat. Ez utzi inoiz babarrunak beratzen, puskatu ez daitezen, eta egosten hasi aurretik hidratatu ez daitezen. Poliki hidratatu behar dira egosiala. Egosketa motela izan behar da, 3-4 ordu ingurukoa, babarruna noraino lehortu den. Gero 4-5 litro ur gehituko ditugu kilo bakoitzeko. Su gogorrean irakingo dugu, eta irakiten hasten denean, sua minimora jaitsi eta oso motel egosiko dugu. Horrela, fekula eta ura egosten eta fusionatzen joango dira. Tolosako babarrunak duen testura krematsu eta berezi hori izan arte. Beste gauza garrantzitsu bat, gatza beti amaieran. Ze lehenago gehitu ezkero, babarruna irekitzea eta apurtzea besterik ez baitugu lortuko. Kontuan hartu beharreko beste gomendio bat. Babarrunei eragiteko, ez erabili inoiz metalezko edo egurrezko tresnarik. Kazolaren mugimendu birakariekin eragingo diegu. Eta horrela, ez dira ez ondatuko, ez apurtuko eta ahalik eta osoenik mantenduko ditugu. Baratzeko harribitxi beltza, Euskadiko sukaldaritza ospetsuaren erakusgarri onenetako bat da zalantzarik gabe. Tolosako babarruna Eusko Label kalitate zigiluarekin ziurtatuta dago. Zigilu hori kalitate apartaren sinonimoa da eta jakina, baserrien etorkizuna bermatzeko garrantzi handiko euskarria ere bada.